taldearekin garaipena lortu duzue gaur emakumezkoen ordizeko klasiko honetan, Almudenak lortu du, zu lehenengo euskalduna, nola joan daguna? Pues egun izan da pues atakatzen hasi gara Isabelekin eta gero ja hasi gara guek atakatzen eta joan gara Claudia, Almudena eta ni eta nahi amangaz ere bai eta egin dugu releboak eta ja zubidan ja pues ipini dugu ritmo bat eta ja pues metaraino. Tropel oso txikia zen, baina tal, zuek abadinok eta hendikatekin lortu bezue. Ba, lasterketa oso ondo kontrolatzea eta nahizta zatikak bon, aurkari lanak inditu, ba, gero mendatean zendo mantendun zarete. Mendatean pues, hori ritmo bat ipini dugu eta pues, goraino pues, ondo eta pozik amaitu dugu. Zorionak. Ezerrik asko.